Bai Etiopiak parte hartzen dugun guztiok, hau ezagututa gero, Wakaba Bekemisa ezagututa gero, sentitu genuen beraiengatik zerbait egin behar genula eta beraien errealitatea aldatzeko guk zerbait egiteko gai ginela orduan. Horretara dedikatzen ditugu gure rekurso guztiak, bai dirua eta bai denbora eta gure ilusio guztia. Hemen gehiengoak abeltzaintzara eta nekazaritzara dedikatzen dira, bai. Eta 2000-3000 biztanle inguru ditu, eta horrelakoa da herria. Bai elkartean batez ere hezkuntza eta haurtzaro sailan lan egiten dugu, eta gure berezitasuna da guztiok, Euskadiko guztiak borondatez lan egiten dugula, denak voluntarioak gea, eta hemen ez daukagula inor jarraian bizi dena. Oso harro gaude azkeneko 10 urtetan lortu dugun gauza guztiekin. Hemen Gabak emisan egin genuen lehenengo gauzetako bat hau izan zen, putzua herriari zerbitzu emateko. 2009an gobernuari lekuren bat eskatu genion eskolaren bat edo laguntza bartzutena ezagutzen zuten, da beraiek hau proposatu ziguten, eta etorri ginean hau aurkitu genuen adobezko eraikinak, ez zeukaten ez mairikan, ez arbelikan, eta horrela ginen arbelak eta maila jartzen, eta gero eraikin berri bat egin genien, da orain bigarren eraikinarekin lanean gaude. Eta hemen kasualidadez ere emakumezkoek obretan lan asko egiten dute. Berreunda berrogeita marrume dauzkagu, eta 5 gela dauzkagu, 3 urteko 2 gela, 4 urtekoa, 5 urtekoa eta 6 urtekoa. Eta, gero hezkuntza bereziko 6 aurre ere dauzkagu. Hezkuntza Etiopian 7 urtetik aurrera hasten da, eta guri beran iruditzen zitzaigun, ze mortalidadea handiena 0-tik 5 urtera da, eta gero lehen hezkuntzan ere konturatu ginean neskak, askotan etziala edo lehenengo 2 kurtsoak egin da gero ez zutela hezkuntza jarraitzen, txikiak etxean zaindu behar zituztelako. Orduan hemen zerbitzu hori jarrita, pentsatu genuen beraiek ere eskolara joateko aukera izango zutela. Hemen daukagu, ude, goizetikan injerako sukaldariak injera iten hasi behar du aur guztientzako. Hemen jangela berrian gaude, urtarrila otsaialdea inauguratu genuen, da aur guztiak hemen gozaldu eta bazkaldu dute. Ikusten genuen eskolara etortzeaz gain, elikadura aldetikan ere behar bat zukatela, eta orduan hori gozaria eta bazkaria ematen diegu. Guzti hauei eta beste programetan dauzkagun aur da helduei ere janari emateko, sukaldariak dauzkagu bai goizez eta bai arratsaldez, gero kirol eskola daukagu eta horiek goizetan etortzen dienai gozari ematen zaie eta arratsaldetan etortzen dienai mendaria. Hone etortzen dien aur askoen amak alfabetizazioa etortzen dira goizean, eta horiei gozari ematen zaie ere bai. Hemen gaude goizean goizeko 7-tik ja ogia sukaldatzen hasten dira guztientzako, 300 piku baino gehiago egin behar dituztelako, eta bain banatza joan behar dute. Handikan ekarritako arropa guztia banatzen zaie, aur guztiei urtean 2 alditan arropa berria ematen zaielako, eta bakoitzak berea jasotzen du, eta gero etxera arropa berriarekin doaz. Gela bakoitzeko muda bat ematen zaie. Eta gero beraiek arropa berriarekin etxea jungo dira. Ikusten den bezala poz-pozik juten dira, behar asko daukatelako arropa jasotzea, edo ilusio berezia egiten die beraiek ere dotore etxera juteko aukera izatea.
Ikusi, bain etorri geha Baieko Hartzaiaren etxera, ikusteko nolakoak dien hemengo etxe bizitzak, eta behin eskola ikusite pentsatzen dute jende askok imaginak ikustian, pentsatzen europear eskola bat bezala dela, baina bere errealitatea hau da. Hau animaliak loiten duen lekoa izango litzateke, txoko hori, behi bat daukate. Hau beraien egongela izango litzateke, hemen eskubitara, hor sukaldeko almazena edo bezala izango litzateke, eta hemen ohea, bostak hemen ohe berdinean loiten dute, eta hor atearen beste aldera, beraien sukaldea, hor sukaldatzen dute. Nesken klub bat da, 6., 7. da 8. mailako neska klub honetara etortzeko aukera ematen diogu, hemen txarla jasotzen dituzte, bai higieneari, bai enpoderamentuari buruz, eta gero 2. hezkuntza jarraitu nahi balukete, guk aukera ematen diogu beka bat emanez, hemendikan kanpora joan beharko lukete. Orduan honea etorrita, ja zuzenki beka emateko aukera daukate. Bai, hau kirol eskola da, hemen orain bolei neska talde bat da, gero atletismoko mixto bat daukagu, emakumezko eta gizonezkoentzat, aurrentzat, eta gero futbol bi talde dauzkagu, bat mutilezko helduentzat eta beste bat mutilezko umeentzat. Eta bai, kirola osasungarria izateaz aparte, kaletikan ateratzeko aukera bat emateko sortu genitun, bai, horrela beraiek talde jokaera edo izateko. Eskolari zerbitzu emateko hemen putzu bat egin genuen, bertan dauden zuhaitzak, fruitu zuhaitzak uraztatzeko. Hor errota bat iriki behar dugu, hemendik 2 astetara edo martxan jarriko dugu, behar dugun irina eta zerealak txikitzeko. Hemen oioak, 50 oio baino gehiago dauzkagu, arraultzak jasotzeko. Eta hor ardiak, haragia bertatikan ere arkumeak oraindik ez gehasi, baina urrungo hilabeterako veterinarioak esan zegoen, ja sakrifikatzen hasi gaitezkela. Isolatuta gaude, orduan gure intentzio hori da behar ditugun gauza guztiak bertan lortu bali maditzazkegu eta lanpostuak sortu bali maditzazkegu, hori gure ideala hori izango litzateke. Noain gaude en el programa de lactantes, astean bitan etortzen dira, 2 turnotan, eta bainatu, pixatu, neurtu eta esnea eman ezin dieten amai laguntza ematen diegu, formulazko esnea ematen diegu eta pixkat hilabete batzuk dauzkatenei zerealak, lilistak, barazkiak, arropa berria, hori laguntza ematen zaie behar dutena esnea edo zerealak eta behar dituzten gauza. Hemen ume txiki bat daukagu, beira orain dela 6 egun jaio zen, da bere ama orain dela 3 egun hilda eta izebak ekarri du. Izebaia bere umeengatikan programan zegoen, da orain ilobakin etorri da, beak aurtuko du lako umeare bai. Hemen tekstil gelan gaude eta josten ikasten ari dira, 3 gizonezko daute eta emakumezko bat, hemen jostunaren lanbidea Etiopian gizonezkoa da normalean. Eta hauek orain formakuntza honekin lanbide bat ikasten ari dira. Orain hemengo arropak eta konpontzen dituzte eta guk Euskadira eramaten ditugun gauzatxoak ere dituzte, poltsak eta panpinak eta geroan merkadietan saltze ditugunak. Behin formakuntza bukatuta gero lan egiteko aukera izango dute. Aberatsa izan da, elkar ezagutu eta zuekin egiten ari garen bidea. Mandelak zioen bezala, hezkuntza, pertsona eta herrialde guzti baten aldaketaren motorra eta bidea da. Abai elkartearen helburua, helduek eta haurrek ezinbesteko hezkuntza hori izateko erraztasunak ematea da. Zuengan ikusten dugun alaitasunak, munduko ilusio guztiarekin lan egitera bultzatzen gaitu. Pentsatze hutsak, hunkitzen bazaitu, imagina ezazu parte hartzen jasotakoa.